Aupa, ni Nora naiz, 16 urte ditut eta Learoko naiz. Eta ni Naia naiz, 21 urte ditut eta Donostikoa naiz. Eta galdera batzuk erantzungo ditugu. Ni txintxoa. Bueno, makarra pizka bat agian ere, baina biak. Bueno, ni Nora baino askoz txintxoagoa naiz. Txintxoa naiz. Pertsona irekia naiz. Ni ere, pertsona ireki bat naiz. Ba, futbola eta lagunekin egotea. Ba, idaztea eta sukaldatzea. Eta lagunekin egotea, bai. Oso ondo. Bueno, haren eta gero, taldeko berena naiz. Oso gaizki. Gaizki, baina bueno, aurten ikasi dut, gutxi gora bera, manejatu egiten ez. Ba, oso jatorra. Nire lagunekin oso jatorra naiz. Nire lagunekin. Ba, nik uste dut lagunak zaintzen dituen pertsona bat naizela. Bai. Ba, ez zaitzit jokua gustatzen eta pertsona zuzena naiz. Ta nik uste dut asko maite dudala. Ba, ni nore baino askoz beldurtiagoa naiz. Ba, arropa normala gustatzen zait, kolorerik gabe, moñadarik gabe, eta normala. Bueno, ba, niri udaran kolore gehiago sartzea gustatzen zait, eta, bueno, normalen ez daukatilea, arroxa, hau noraren gatik da, baina ez esan ez erre. Bueno, ba, hau izan da ni versus pertsonaiaren challengea, eta nik uste dut ez ditugula hainbeste gauza komunean, ez? Bueno, ez dakit, zer uste duzu ez, bai? Esan komentarioetan. Eskerrik asko. Agur! Agur!